Ostiral astronomiko hontan, gehi berri bezala ikusiko dugu Solar Dynamic Observatoryk espaziontziak azkeneko 5 urtetan pasa dituen argazki eta informazioen inguruko laburpentxo bat. Gero ere ikusiko dugu berriro ere Rosetta zuntzaren inguruko informazioa, zer aurkikuntza egin dituen eta zer argazki ditugun Philae zuntzaren inguruan. Eta hilabetero bezala, konstelazioak non egongo diren, zeintzuk ikusteko aukera izango ditugun eta hortzian non kokatuko ditugun ikusiko dugu. Bestalde, ilargiko faseak ere ikusiko ditugu eta honen inguruko efemeridez berdinak. Errepasatuko dugu martxoan izan genuen guzki eklipse partzialaren hainbat argazki. Hemen Donostia ezin izan zen ikusi, baina bueno, beste leku batzutako argazkiak ikusiko ditugu eta azkenik planeten inguruan ere beraien kokapena eta informazioa ikusiko dugu. Guzti honen inguruan hitz egingo dugu martxoaren 27an, arratsaldeko 7:30etan, Zorroaga gainean, Arantzadiko eraikuntzan.